Gerra zibilaren ondoren, euskarak debeku eta jazarpen ugari jaso zituen esparru guztietan, eta hezkuntzan ere nabaritu zen frankismoaren eragina. Testu inguru horretan, 1953an, isilpean, baina ausardiaz, Elbira Zipitria irakasleak Donostiako bere etxea ikastola bihurtu zuen. Gerra ondoren, Elbira Zipitria itzuli zanean Frantziatik jarri zuen martxan lehendabiziko ikastola klandestinoa. Claro, garaiaitan ikastola bat sortzea, gobernontzako zen, separatismoa zala eta aldertatik politika mailan haste zuten gauza. Eta, claro, gu denak esan euskera, gu ezan gure hezkuntza eta gure kultura, ez? Elbirak lortu zuen erdi klandestinitate onartua izatea, nik uste hizkuntza eskola bezala sartuta zegoelako. Zipitriak pedagogia berezia erabiltzen zuen, aurrerakoia, eta hainbat andereño prestatu zituen. Ikastolako metodologiak ez zuen ze ikusirik beste eskolakoekin. Oso aurreratua eta pedagogikokin ikuste dut berak asmatu zula bete-betean. Magisteritza baldin genuen, berak berala irikitzen zizkigun ateak, Berak hori nahi zuen magisteritzako jendea izan, andereñoak sortzeko eta ikastolak nolabait zabaltzeko. Abentura bat zan, gure eskutan ustea, ahozko zan propaganda, bani oso pozik nago, oso ondo ikasten dute, euskaldunak ziranak, esaten zuen aita nahi ez, euskara ikasi behar du. Eskerrak leku askotan onartuak izan ginela, eta gero onarpen hori asko gehitu zen. Denbora gutxin zabaldu egin zen. Eta nik uste gogo hori barruan zegoelako. Hasiera xume hura izan zen ikastolen sare zabal baten abiapuntua. Elgoibarren, 1956an, Pako Juaristik lortutako baimen bati esker, gau eskola jarri zen martxan Frente de Juventudesen lokalean, Gabi tabernaren gainean. Ipini zaben euskarazko klaseak, ipini zuen, 1956an. Eta zeukan izena Akademia da Lehenengo Bazka. Eta haintxe hasi nintzen ikasten. Liburu batekin umande, gramategia, parrokoa zan irakaslia, da beste apaiz bat, bi apaiz azizian irakasten. Berrote bestortze xan, itxi izan. Da pentsatzen laun artean, geu hastia klasiak ematen. Daulasen hasi ginen, euskeria ematen gaztiari. 10 urtetik 14 urte bitxartekoari euskeria irakatzi, eta argieko artikuluak irakorri, eta hortxe biltzen ginen. Hola, bile ginen, 10 urtean bai. Falangeak bereganatuta zituen lokaletan ematen zituzten euskara eskolak. Baina sarritan, falangekoek kalean uzten zituzten, bilera egiteko lokala behartzutela argudiatuta. Gau eskolaren arduradunak aspertuta zeuden batetik bestera ibiltzeaz. Eta 1960an, Loritoneko lokala erosi zuten, San Francisco kaleko 24. zenbakian. Erosi edo lokala. Eta estrategia du lokala euki. Eta gabaz ordu eta itxiko bakarrik ez zela berezi. Orduan ipini duen ikastolia. Ordurako martxan hasita zeuden ikastolak Donostian eta beste zenbait herritan. Eta Elgoibarren ere ikastola abiatzea erabaki zuten. Itziarra Juriaren gana jo zuten, herriko ikastolan martxan jartzeko andereño lanean hasiko ote zen galdetzera. Pako Juaristik egin zion lehen proposamena. Olaxe esan zian, baina beste kargu bat dauka zuretzako. Andereño, ikastola zabaldu behar dugu. Gerora, Felix Etxeberriarekin egon zen harremanetan Itziarra Juria, eta hark esan da joan zen Donostiara, Karmele Esnalen gana, andereño izateko prestakuntza jasotzera. Karmele Esnal, hori zeuan orduan Donostian, hasi berri, antxe honitzen hilabete, oztakit. Beraz, irakasleak prestakuntza jaso eta ikastola martxan jarri alizateko paperak iritsi ziren bezain pronto zabaldu zituen ateak Elgoibarko ikastolak.
1962ko maiatzaren 2 hain zuzen ere. La ikastola de Lorito esate ginen, aurrez zeuan soziedadia, Lorito bat zeuken, urtietan eukizuen Loritua, atletismo eroztagiz, bai. Eta antxe frentien geukan, eta neu hasi nintzen, eta 9 umekin. Neu ausarta kargu hartu nebadako, baina ausarta gurasuek. Nere pekurala gazen, eta 9 ume. Ia bigarren urterako, ia 40 basian. 1963 hasieran, Jone Etxabe sartu zen ikastolan, Itziarra Juriari Andereño lanetan laguntzeko. Ni baino gaztioa zan. Niko eta 18 urte egin eta bura, 18 hasi zan. Neri Feliz etorri zitzaidan etxera, eta hasi baino lehenago, joan behar izan nuen 2 hilabetetan egunero, goiz da arratzalde Donostira, eta gero hastian egun bat. Kurso guztian, 63tik 4 bitarteko hortan. Urtez urte, umeak gehitzen joan ziren ikastolan eta irakasleak ere bai. Itziarra Juria eta Jone Etxaberen ondoren, Maria Isabel Mujika, Mari Juli Konde eta Nekane Iturbe izan ziren urrengo sartu ziren Andereñoak. Ikastola etzenez legala, garrantzitsua izan zen Nekaneren etorrera, irakasle titulua zuelako eta eskolaratze kartilak sinatu zitzakelako. Nekane Iturbe sartu gendunean izan zen lehenengoko titulo duna. 6 urte arte, egon zeikien erekin, titulo hori ere, baina 6 urtetik horakoan itxuan, ni beti inspektorien bilurretan, ni? Esan, estos niños no pueden estar con usted. Bueno, gero bigarren edo 3. urtien, ja, keskatzen hasi ziren, titulo duna bihar gendun. Azkenien beste urte baten etorri zen da. La última vez que le veo con estos niños. Inspectoria. Si le vuelvo a ver con estos niños, aténgase a las consecuencias. Bueno. Geneuzkan 0-3tik 5 bitartea, baina, klaro, jarraipena egiteko behartzan, Kartila behartzan. kartila behartzan, eta firmatu behartzuen titulua zeukan Andereño batek. Orduan, Nekane zeratu. 1963an, Elgoibarko Izarra Kultura Elkartea sortu zen. Ongarri Kultura Elkarteko kide ziren batzuek, pentsatu zuten euskaraz bakarrik funtzionatuko zuen elkarte bat sortzea komeni zela. Elkartearen hasierako helburu nagusia aurreko urtean sortutako ikastolari laguntzea izan zen. Organizazioak gauza guztiak erdaz organizazioak ongartxan. Da nire nago konforme. Eta jolitzan honena, Sabino Solorena zanion, Sabin, hau zela egola. Da bere beste soziedad din beda. Egia duan, Elgoibarko Izarra soziedad sortu genduan orduan. Elgoibarko Izarra izan zen ikastolaren sostengua 1963tik aurrera. 1.200 bazkide inguru zituen hasieratik. Bazkidei kuota kobratzen zitzaien. Kuota horrekin, umien eskolia patzaen duan. Oso berke ertatzen zuen gure zuen besteleko ertuta, gaizti ertatzen mila ikastola bidaltzia, da Elgoibarren oso berke. Urte gogorrak izan ziren hasierako haiek. Izan ere, kontuan izan behar da ikastola etzela legezkoa. Noiz nahi, inspektorea edo guardia zibila joaten zitzaien ikuskatzera. Inspektoreek akatsak besterik ez zituzten aurkitzen bisita bakoitzean. Atea eskolako umekin atea zabalduta guardia zibila. Beste batzutan inspektoria. La próxima vez no le quiero ver a usted aquí, ¿eh? Es que estos niños no pueden estar aquí, porque aquí se necesita un pasillo. Si ese niño quiere salir de ahí, fíjese, tiene que molestar a toda la bancada. Eso no, pues, dana sana itxequilla. Hasieran zien, dana akatza, dana. Paredes blancas, no. Tienen que ser verdes porque para la vista es más adecuado. Jendeak errezeloz begiratzen zion ikastolari. Ikastolako metodologia guztiz ezberdina zen, eta kezka ere bazegoen gurasoen artean. Eta gero eskolan, gu hasi ginenean era hortara, badana 4 begikin begira, ez dute jolasa besterik ez dute egiten. Hori zen, jolasa besterik ez dute ikasten, jolasa besterik ez dute egiten. Beste eskolakin konporatzen gintuen, eta zegorra izatezan, zegorra. Pasatzen dena da, orduko guraso batzuk egin zuten apustua itxu-itxuan. Urtetik urtera ume gehiago joaten zen ikastolara. Ikasgelak lokal ezberdinetan banatuta zeuden.
Gainera, gela hoien baldintzak ez ziren egokienak kasu askotan. Haseginean topatzen tokiak, eta nolabait, han jartzeko ume txikixen tokie bezala. Hor egin zuten nolabaiteko grupo bat, bonon bitartez erosten zituztenak eskolak, tokiak. Aurreskola zaun leku askotan banatuta, eta gero aldan gertuen emate zitzaioen zera. Loritonekoa San Francisco kaleko 24an, eta ubitarteko lokala. Gero urrego hor Santana kale, hor barrenien beste lokaltxo bat, umieri errestasun emateko. Gero parrokixara eman ziguten lokalak, eskerrakari. Eta ni berriz, hau nintzen, Banko Gipuzkoan kontra gela handi bat, eta horratzen fundizio bat. Fundizioko umek nire gana etortzezien baita ere. Eta orduntza mailu bat, itzala ateatzen zu zarata bat, eta leio denak itxi, eta egon behar izaten duen zarata, izardetan eote ginen. Eta horre nintzen urte askon, 60 umekin. Gogoan dut behin, zenbat ume gela bakoitzean jartzekotan ari ginala. Nekan ez du biharrek, kriston keja, botasun. Zuk, beste ume, toki txiki horretan, nola pentsatzen duzu, txita dirala umiako zer? Ikastolaren egoera oso ezegonkorra zen, artean ez zelako legezkoa. Isteko mehatxua hortxe zegoen, eta ikastola itxiz gero, erabiltzen zituen lokalak ere galtzeko arriskua ikusten zuten. Hori dela eta, Elgoibarko Izarrako zenbaitkidek, Gure Kai elkarte anonimoa sortu zuten 1965ean, ikastolak erabiltzen zituen lokalak erosteko. Ikastolak eta normalian zentro kultural eta zauden. Eta orduan isteko amenazioa zauden. Da lokalak eskentzeko, sozial anonimoa sortu genuen Gure Kai. Erosten duzen lokalak, eta pintzen duen ikastolia. Ba ezpan ere, ikastoli istema zeben lokalekin geu gelditzeko. Ikastolaren gelek sakabanatuta jarraitzen zuten. Eta horrez gain, irakasleak topatzeko arazoak zeuden. Andereinoak hartzen ziren andereinoak, hasieran, ez ziren titularrak. Ez zuten titulo akademikorik nahi desan. Ez hiltzen ginen oso larri, ezin gela bakutzeko maixu bat jipini, ibilitan horatzen ez, zantziuten ez dakize Bizkaiko herri txiki baten, pasaudela bi aizpa, maixuak eta andereinoak nahi detezan, titulo dunak eta euskaldunak. Ara junitzen, bi aizta. Bi aizta haiek konprometu nitun eta Elgoibarra etorri zian bisak. Poaten zian basaristak endun, magisterio Gasteizen egindako neskaua dago, eta ara, poaten zian. Irakasleen lan baldintzak ere ez ziren egokienak. Soldata baxuak, gizarte segurantzarik ez, denetariko lanak egin behar. Ikastolako irakasle izateko, baldintzak ez ziren hainonak. Klaro, zu sartzen bat zinean, orduan publiketan teitzen genduen horretan, aparte funtzionario izango zinean, sartzen zinean montaje baten, soldatak eta bar, baina gure kasuan soldata zimako langileena baino baxuagoa zan, eta... Ikas materialik ez zegoen artean, eta irakasleek altzen moduan materiala sortu behar izan zuten. Material gutxi zagoen saioka, asko jota pasate genitxun orduak materiala sortzen. Orduan ezagoen libururik, gukin behar genitxun, liburu guztiak. Erabiltzen genuen multikopista, baina takatan, punztoi batekin ibia ziren lanak. Esan idatzi behar makinaz. Eta makinaz idaztik aparte, punzoi batekin argizaria zan, argizarizkoa zan papela, eta punzoiekin idazte zen duen, etxe zen duen marraziak eta historiak, eta gero multikopistan dana txikin da, ateratzen ginen. Parrokiaren ginean, ez zegoen materialik eta ez da multikopiarik ere. Eta neu joatu nintzen ere klitxiak idatzi, eta parrokoaren etxera, parrokoari baimena eskatu, Don Carlos, hemen ator ba! Eta pasari, eta haren parrokiko multikopian ikastolarako apuntiak ateratzeko. Arazoak arazo, herriak bultzada handia eman zion ikastolari, eta era askotako diru bilketak egin ziren.
Herri guztia ere ikastolaren alde, rifak, berbenak, ez dakizer, horrek ematen du indar bat ezin leikena gelditu eta bueno, oso importante izan zen momentu hartan. Nik gogoratzen dut nola nire gurasoak ere ezetako ez geunden eskola garaian, bonuak eta saldu zituzten, ez dakit zailan partizipazio batzuk, goiek erosi zituztela etxian, gogoratzen dut. Ni gogoratzen naiz tabernak, izema lan ingendun, diru ataratzen zen tabernakin. Berbenetatik diru asko ateratzen zen. Jalde asko potzelako herriko jaizazian, baina hor gaineko terraza guzti hori beti eta gote zen. Hor momentu baten da, gero izugarrizko izan zen Agustin Gorostiza. Montazuzun berak, partidu bat, Fogaiako partidu bat, Elgoibarko futbolista veteranuak eta Eibarkuekin. Eta, klaro, hor bazeon bere pikea. Eta lerunen eintzun eta dirua lortu. Baita ere, frontoian, Elgoibarko frontoia irikia da. Eta orduan, nahizun hor antolatu partidu pelotak. Diruara datzeko. Eta eintzun montaje bat, dena itxi intzun, nolabait, bakarrik, ordaindudunak posible zuan ikustea. Herriko zenbait enpresaren laguntza ere garrantzitsua izan zen ikastolaren ibilbidean. Esaterako, goitik lokal batzuk eskaini zizkion, sakabanatuta egon zen sasoian. Goitik eukizun bere tailer zazan, San Francisco kaleko pisu baten. Eta haiek, ez dakiz zer, handikan kun, eta guri eskaintu ziguten, hor ere umiak jartzeko. Eta gero bonuak, eta izan propaganda handia, enpresetara. Eta ezin bazan ordaindu beka bezalako batzu sortu zian. Eta hor, bai, akordatzen naiz, San Sabela honek etxepekoak, bi umenero, lau umenero, ume batzuen kuotak, ordaindulik lehenago gelditzu barik ikastola bari. Eta ere bai, pentsau zaben, lau urdume ditxuna, laugarrenak ez ordaintzeko, erolako bat. Baina batez ere, Danobat lantegiaren laguntza izan zuen ikastolak. Danobat lantegiko kideetako askok, harreman zuzena zuten Elgoibarko izarrarekin, eta laguntza handia izan zen hori ikastolarentzat, batez ere gestio kontuetarako. Momentu horretan, gure babesa izan zen Danobat, kooperatiba. Ez gaitik amaizikan. Beti gendunan, eskua ematen ziguna laguntzeko prest. Ez enpresa bakarrik, personalki jende asko zeulako era horretako jendia. Danobaten pustu pizka garrantzitsuen zegoen jentia eta ezagutzen zebela bizkat administraritza eta kontabilitateak eta gauzen nola egin eta permisioak ateratzeko eta horrelako urte batzuetan horrelako jentia egon zan horre bai. Baina egoera larriagotu egin zen 1968an. Gipuzkoako gobernadore zibilak legeztatu gabe zeuden ikastolak itxi egingo zituela agindu zuen. Hau gehitzen hasi zanean, gobernadoriak botazun zea bat, esaten cierre absoluto de esas escuelas clandestinas. Ez zuketen legeztatuta, klaro. 1969an ikastolen elkartea sortu zen Gipuzkoan, eta Elgoibarko ikastolak ere parte hartu zuen sorreratik. Giro korapilatsu horretan, Elizak zeresan handia izan zuen. Eliza zen aurrera egiteko irtenbide bakarra, eta bere babesean hartu zituen ikastolak. Zerbaitek eiteko olako zerbait baldin bazan, Elizak egin behar zuen. Elgoibarren eta beste herrietan ikastolak federazioa osatuta zuten, Euskal Herriko federazioa, eta hori lehestatzeko modu bat egin zuten. Montatu zuten eskola parrokial. Lehenko gizena, Elgoibarko ikastola gukizuna, Eskuela Parrokial San Bartolome. Elizaren babesarekin eta hark jarritako baldintzak beteta, 1970ko abenduaren 3an lortu zen baimen ofiziala. Ni gogoratzen naiz telegrama bat ile gauzara. Heldu sala eta junitzen ofizinala, ikusten dut,
Emociona. Hombre, a ver. Dan erideik. El 3 del 12 del 70 legalizau zen. Ofizialki ja, Guardia Zibilak ezin zeik esartu, porque sartza zian geletan, Da ja legalizauta zaon, ja gentiak enduzion bilurra. Ze batzuek ezaben nahi. Claro. Erun umiak ikastolara, ez daulako legalizauta. Legeak aukera berriak eman zizkion ikastolari. Ikasleek 14 urtera arte jarraitzeko aukera, eskolaratze kartila, baina baita baldintza berriak ezarri ere. Ikasleek 14 urtera arte ikastolan jarraitu ahal izateko irakasle lizentziatuak behar ziren. Ez dakit nutikan, etortzitzaidan, Antxonek ustein dute esan ziala. Hor bazaudek ezean Roman ez dakizen bat baixu. Nire joan nintzen arti, seminarista nintzala Erromara eta lizentziatura atera nuen filosofiakoa. Han, ura bukatzear, hemendikan, elgoi hartikan deitu zidaten, filosofia pura edo impura titulua asegura eta etorri honea. Antxon Aramburu, zegoen hemen irakasle eta ark fitxau da etorri ginen honea. Eta argitea zen, oso importante izan zen ere. Ez dakiz etorri zian igual 5 o 6 persona handikan. Han zaude zen egiten, eta bukatu zutenean, pam, edo berrera. Hemengo ikastola artean zen Elizaren eskola. Eskola parrokia San Bartolome. Eta, titulu erlijiosuarekin eman zidezken klaseak eskola parrokialean, eta horta etorri ginen. 6. mailako tutore ezaman ziaten, eta hori zen lehenengo promozio ikastola momentu horretan. Baina aurretikan, promozio batzuk egon ziren, hor segidarik ez zegoelako joan behar izan zutenak, edo zailera, edo bestera. Hor segida emateko behar ziren, titulazio horiek behar ziren, eta, Herriaren implikazioari eta auzolanari esker, 1963an Aubisa aterpetxea jarri zen martxan. Kalamuatiken geisten nintzala nire seme batekin, ikusten detan erdi-erdian, basarri eder bat. Botatzen dezkuntan, eta deno, bai! 1963an nire aitak Luis Bilbaokin sinatu zuen hitzarmena, orduan Elgoibarko Izarrako lehendakari zen, eta ikastolako umiak etortzeko, ezta. Baserria goitik bera berritu eta udaleku bihurtzeko lan handia egin beharra zegoen, eta dirua ere ezinbestekoa zen horretarako. Baserria auzolanean konpondu zen, eta jende askok, bai gurasoek, bai bestelako herritarrek hartu zuen parte lan horretan. Baserria lagata zagoan, ez da inor bizi, eta gurasoen lanakin egin zen komunak, nigoatzen lehenengo txandan zeuden komunak dutxakin, eta berezko gelak literak ipinitza zian umientzako gelak, eta guretzat ere bai. Eta holaxe hasi zen. Barku bateko literak ekarri ziren da jarri ziren, eta hortxe, herriko jendeak alegin handia egin zuen. Abizarako lazugu, 3 urtien egon ginen Izarlaron batero joaten, zan ikuiu esanak horti esana, oin jantok esa da, han egon ginen zabatu eraguten ginen lan, Kriston lan egin zuten. Lan asko, baina asko, telerretik ikusten da orduak eta orduak egin zuten. Da, ikusaban, kriston arrakasta hori izan. Horrez gain, diru bilketa egin zen. Dirua lortzeko bideetako bat berezia izan zen. Periodikoa papela batzen zuten. Gero papela saldu eta diru etaratzeko. Baina astero, kamioia batela gatzen zaban, etaratzen zan portaletara, eta lakotxo orduan, sokatxo batekin, ero batuta hola dana laga gabe, hori asko izan papelana. Lehenengo urteetan, ikastolako irakasleak joaten ziren umeen arduradun gisa Aubisa aterpetxera. Baina eskaut taldeak edo Juventud Elgoibarresa taldean ibilitakoek egiten zituzten begirale lanak. Eta irakaslea ziren monitoreak, urte guztian eskolak eman, eta gero abuztuan, Aubisara. Elgoibarko Izarran, Juventud Elgoibarresan, ibilitzakoa, itorgo monitore bezala, eta venga. Gurekin ibilizianak eskutaldean joan zian lehenengo monitore bezala horra. Nire kuadrilako jendia. Oien pizka bat montau zuten dinamika bat, esan oin bezala. Esaten dut, eskutaldean ikasi gendulako jolasak, montatzen den da, kanpamentuak egiten da hori. Lehenengo takoa joan zian irakasle batzuk eta eskutenak. Haiki,
Osaldu eta ibiltzera. Iruturrira, Kalamuara, Arratera, Morura, San Pedrora, hori zean rekorrido guztiak. Gero, hango zelaian, futbolean, egoten ziren umeak. Eta gero gauetan beti zagoen ekintza berezien bat. Zorgin bila, zorgina gutariko bat izatezan, dantzak eta holako gauzak. Ta zua, gabian, kanpoan, hori ere importantea zen. Eta domekan, mesetara, San Pedrora. Hori ere estipulauta zagoen. Bai, mesetara, eta mesetan kanta betxe gendun. Ikastolako umeek udaran ere euskaraz bizitzeko aukera izatea zen Aubixa udalekuaren helburua. Umeak uda garaia hemen euskeraz bizi izateko. Aubixa izan zen horretarako baserria. Eta gero baita ere zen euskal giroan bizitzeko aukera izatea. Artian, hemen herrian, giroa erdalduna zen. Eta orduan, 15 egun Aubixan, danok kursokoak edo bikursotakoak elkarrekin euskal giroan bizitzia eta... Kanpotarren umeak ikastuan zeudenak, kasi ez dut zango derri hortuta, baina bihaltzen zituzten ara, inmersioa askoz ere importantiagoa izateko. Euskera jartzen zen helburu bezala. Elkarrekin euskeraz egiten jarraitzea, ikastolaren jarraipena. 1973an ikastolak autonomia hartu zuen. Irailaren 12an batzar orokorra egin zen, eta bertan kooperatiba izaera hartu zuen ikastolak. Horrela sortu zen Pedro Miguel Urruzuno kooperatiba. Gogoratzen dut plaza hontan notaria hor zegoela, guraso guztia bazkide egin zirenean, eta kooperatiba izan, eta danak sinatzera. Eta, klaro, erabaki zuten horrela egitea, horrela kontzientzia handia hau zen, bakoitzak sinatzen zuenean notariaren aurrean. 1974an, OHOko 8. mailaraino irakasteko baimena iritsi zen Hezkuntza eta Zientzia Ministeritzatik. Horrekin lotuta, eskola pribatuentzat zegoen dirulaguntza bat eskuratu ahal izan zuen Elgoibarko ikastolak. Estatuak jarri zituen laguntza batzuk eskola pribatuentzat lortzeko laguntzak. Eskatzen zuten gauzeren dartian, zan 8. kursua ematen egon behar zirela. Okurtu zitzaigun, bildu jende importantia, Elgoibarko jende importantia, gerentiak, industrialak eta ez dakiz zer nolakoak, orduan eurokin hitzen gendun, eta bakoazen delegatuena, Donostikoa. Eta zuek nola bete zenuen hori eskabidea, kunplitzen zituzuen, eskatzen zituzten zeak eta ez, 8. kursu ez daukagulako. Hori hemen igual konpundu dezakegu. Eta bordun, hortara gatoz, ez, baina eske ja gure eskuetan ez dago dokumentu hori. Madridera bielduta dago. Antoni Etxeberria eta neu bilok Madridera. Ministeriora. Mahalan haurtzaindegia jartzeko ere lortu zen diru laguntza ministeritzatik. Tranpa batzuk eginez, estatuak haurtzaindegi laboralentzat ematen zituen diru laguntzetara eskaera egin zen, eta 3 milioi peseta jaso zituzten. Ikusi nun bazegoala, estatuko neurri bat hartuta laguntzan moduan haurtzaindegiek laboralak. Ziran, amak lanian zodezenak eta behar zutenak bere umeak mantatzeko, agurkitzeko. Eta orduan zan, haurtzaindegi laborala, deitzen zigun. Eta hor, nik trampa inun, eta ume pila bat gendun, eskola horrekoak. Eta denak izenak jarri, pan, amak lanian egongo balira bezalaxe, eta botanun eskabidea. 3 milioi peseta eta horri zaigoen hortatik. Ikastolaren legeztatzearekin batera, eraikin berri bat egiteko asmoa sortu zen. Izan ere, ikastetxea aproposa izatea zen ikastolari eskatzen zitzaion baldintzetako bat. Gainera, gero eta nabariagoa zen ikastetxe bakar eta handi baten beharra. Azkenean, dano bat lantegiak eman zion ikastolari ikastetxe berria eraikitzeko behar zuen lursaila. Legalizazioko kondizio bat zan, eskola berri bat jarri egin behar gendula. Konturatzen zera, Elgoibarren, mila tokietan gendula aulak. Zer jarraitzerik. Ordu, berria egin behar gendula.
Bale, baina nol? Dano bat asakan zen terreno basuek, eta terreno horrek erositxakuak momentu baten tailer berrizia egiteko. Eta ze gertatu zen, autopistian trasauekin, terreno horrek egatu zian blokeauta. Osea, distantzia nahikoa esaken, eta bar, eta stand-by egatu zian terreno horrek. Ni hondekan lehendakari nagoan dano baten, eta nahezako historikoa da asamblea baten, proponidu naban terreno horrek ikastoliari donazia, por unanimidad izan zen, Ezerrez ez zegoenan, eskalerik eta ez ezerrez. Eta txikisa zan gainera, metroetan oso txikisa zan. Eta orduan, pentsau gendu, eta zeatikan ez dugu horrekin hartuta, terreno gehiago hartu eta han ikastola montau. Terrenoek erosteko dirua behartzen. Montau gendun. Jende askokin. Olako eskabide universala Elgoibarren, esplikazioak eman, zein gozan, oso bistoso izan zen Elgoibarren. Orduan, hartzen gendun kartela batzuk, termometro bat, kolorezko termometro batekin, jakiteko, abertzen bat, ari ginean, biltzen, eta koloreekin. Osea, izan zen, inor kontra azkendun euki. Inorrez. Denok favore. Eta denak pan dirua eman. Bagindun dirua, erosteko terrenuak, bagindun proiektua, eta aurrera. Fantastitzaigun, eskola hori egiteko baimena. Eta orduan, ni Zaluzkoakin, Imanol Muruak, oso harreman handian neukan, esateztiak, baki zein godegun, alkatia hartu, Elgoibarkua. Nik Zaluzkoa, eta guazen gobernadoriana. Hau, konpondu behar dio. Eta astebete ezan pasauko, etorri zanean ja, baietza. Osea, konstituziorako baietza. 1976an, Pedro Miguel Urruzuno kooperatiba Elgoibarko Izarratik bereizi zen. Jesus Bilbao izan zen lehen lehendakaria kooperatibaren fase berri horretan. Eraikin berrizia bukatzen zauanean, eraba izan Elgoibarko Izarra euskeraz dabar, eta ente berri bat sortzia, kooperatiba, pedagogiko asuntua baesteko. Eta orduan hor berriz ere agertzen naiz nizatik, ni ez nagoan ja kooperatiban, ni ez nagoan ja batean, baina erabai zeben nerean atorzia finales del 76 izango zan gitxigura bera. Eta proponidu ziren abera ziteko nagoan, ente berri hori ematia formia, estatutuak eta bar, eta ni izatia lehenengo lehendakarizia. Da, azeta hori nagoan. Luis Ulazia arkitektoak diseinatutako eskola berriaren eskriturak 1976ko urrian sinatu ziren. Naiz eta inaugurazio ofiziala 1977ko ekainaren 26an egin zen. Ni akordatzen naiz zan nabala, hau da herrizian movimiento bat. Iak edan herrizianen movimiento bat, ayuntamentu hartu biu. Eta ayuntamentotik bota biu gure espitxa, gero ikastolan ingo inbia da, baina mesa hostian, animidea dantzak eta bar da bestia, eta igande goize baten, guardia aldera, hola egin zen. Etxe berria, ederra, oso ondo pentsatua bere eraikuntza, hor Luis Ulaziak asmatu zuen arkitektuak, eskola oso politia da ikastola. Barrura begira koordinatzeko hori bentaja ikaragarria zen, ze bestela lehen hiltzen zina alde baten da bestia, eta koordinatzeko zaila zen, materiala giratzeko, lagatzeko, ekartzeko. Barrura begira bezai importante izan zen, kanpora begira, ia jendia ikusten zuen, koño, hone bati dimensioa. Ikastola aquí, allí, sí, pero está... Baina ikusi, halako edifizioa, herriko eskolarik handiena bihurtu zen, eta horrek eman zion herriaren aurrean, indarra. Eta ez tegit, 80an
1000 ikasle izateraino kasik iritsi zen ikastola. Eta nik uste etxe berria izateak zerikusi handia izan zuela despege horretan. Ikastola berria erabiltzen hasi eta urte batzutara, Luis Ulazia arkitektoari kirol instalazioen proiektua egitea eskatu zitzaion. 1982an inauguratu ziren. Batek esan dugu, igual frontoi bat inbiarko genduke. Frontoia. Ez duke txarra izango. Frontoia. Luis, a ber, nuntzako ben frontoi bat ateatzeko modun txando leitxez deintzun. Eta, bueno, inaugurazioa egin zen, apaizta guzti, bedeinkazio eta guzti, ohitura zen bezala. Eta gero aprobetxatu zen aldameneko lurra, aldameneko orubea eta dena asfaltatu zen. Nik uste eta hasieratik ere egin zala hori, eta han ipini ziren pista batzuk, esan nahi dute atletismorako pista batzuk, eta ez dakite ateak ere, futbolerako ateak ere ipiniko zirela usteet. Gero eta aurre ertaldun gehiago zetozela ikusita, 1969tik B eta D eredua jarri ziren ikastolan, poliki-poliki denak euskaldundu asmoz. Baina 1984an D eredua ezarri zen eredu bakar gisa. Jende batzuk mindu egiten ziren, pentsatuz bigarren klasekoak zirela, B eredukoak. Eta, bueno, gatazkak egon ziren, momentu batean zam erabaki zuten danak D ereduan. Goratzen naiz ikastolen elkartean, eta aintzirela ikerketa batzuk urtetara, eta D ereduan murgilpen sisteman hori zan D ereduan, nahiz eta zuk euskeraz ez jakin, umetatik entzun badezu euskera ikasitzen dezu. Bide hortatik joan diranak ere adimena ondo garatu dutela eta ondo moldatu direla bi hezkuntzetan. Hau izan zen gai hau oso pilpilekoa. 1985an beste aldaketa nabarmen bat egon zen. Ordura arte, irakaslez osatutako zuzendaritza talde aldakor bat zegoen, baina kudeaketarako gaitasuna zeukan figura egonkorrago baten beharra ikusi zen. Alfonso Gilok hartu zuen zuzendaritzaren ardura. Garai hartan egitura ikastolakoa zen gerente bat zegoen, Agustin, eta bera zen nolabait hemengo gestioaren bilakaera historikoa esango nuke eramaten zuena. Etapa bakoitzeko ordezkari batek nolabait osatzen zuen zuzendaritza, orduan gerentea gehi beste lau irakasle. Eta 2 urtez behin aldatu egiten zen, eta zera. Langileak beraiek zuzentzea, ideologikoki hori zela demokratikoa eta gainera aurrera pausua. Baina ze gertatzen da hortako prestakuntzarekin? Niri 84an tokatu zitzaidan, hori zatea, eta urte hortan ikusi genuen hori ez zala nolabait bidea, profesionalizatu behar zala irakasle postu hori eta nolabait iraunkorragoa egin eta epe ertaineko eta luzeko nolabait planteamentuak egiteko gaitasuna izango zuen zuzendaritza bat izan, ez? Eta inok ez zuen nahi kanpotik inorek hartzea eta bar da. Ni izan nintzen kanpotik etorri zena, baina etxekoa nintzen, ezaguna nintzen, ni prestatuko naiz. Hasi zuen 85etik aurra izango zela ustet, okerrezpan hau. 2005 arte zuzendaritza karruan egon zen bai. 1986an ikastolak euskarazko izena hartu zuen lehen aldiz. San Bartolome ikastola. 1987an ikastolak bere 25. urteurrena ospatu zuen, eta hainbat ekitaldi egin ziren. Ordura arteko historia jasotzen zuen liburuxka argitaratu zen, eta ikastolako sarreran dagoen monolitoa orduantxe ipini zen. Felix Parapan eta Itziar Ajuria omenaldia nola egin zitzaienan sarreran, orduan gogoratzen dut egin genduela Agustin Dabiok, ni nintzen zuzendari pedagogikoa eta beraz administratiboa egin genduela historia. Eta gogoratzen naiz foliotan eta paperez idazten da hori dana, gero imprentara joango zana, orduko teknologia. 1980an LOCSE hezkuntza legea onartu zen.
Horrek derrigorrezko irakaskuntza 16 urtera arte luzatzen zuen, eta batxilergoa 2 ikasturtetan banatu zuen. Losek ezartzen duena da 16 urtera arteko derrigorrezko zera izango zala eskolaldia. OHO ordura arte zena, edo EGB ezate zuten baztertzen da, eta nolabait lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza kokatzen dira, eta aurretik dago aurre hezkuntza izango dena. Eta orduan, kokatzen zinen 6. mailara arte, LH-ko 6. mailara arte, eskola bezala, edo 16 arte, baina hortarako batxilergoa eskaintzeko baimena behar ziren. Urte horietan ere, hor, movimentu hundiak eman ziren, baimen horien lortzeko. Eta azkenean lortu ziren, kostatak, horabera desente hon zirelako. Eta azkenean batxilergoa ezartzea posible izan zen, eta baita ere hasiera batean, 12 urtetik 16 arte behintzat luzatzea. 1983an, irakasleen eta gurasoen ordezkarien parte hartzearekin, ikastolaren hezkuntza proiektua onartu zen. Urte berean, Euskal Eskola Publikoaren legea etorri zen. Lege horrek, ikastolen eskulagatzen zuen eskola publikoan integratu ala sare pribatuan jarraitzeko aukera. Honek eztabaida ekarri zuen ikastolara, baita herrira ere. Kooperatiba desegiteko boto nahikoa egon ez zirenez, publifikazioari uko egin zitzaion. Etorri zen lege bat papelean ikastolen ezaugarri guztiak beteko zituena, paperean. Baina kudeaketa guztia egingo zen funtzionario bidez, eta beste mezu eta eduki guztia eta funtzionamentu guztia izango zen edozein eskola publiko bezala. Ez dut esaten hobea edo txarra diferentea izango zen. Publikatzearen aldeko izan zen bozketan, baina bi eren eskatzen zituen aldaketa sozietarioa egiteko eta nolabait juridikoki aldatzeko ikastetxearen izan eran momentu hortan. Eta kooperatiba zelako. Geratzen da nolabait ez da sartzen eskola publikoaren lege berri horren baitan ez du pauso hori ematen eta kanpoan geratzen gara. Horren ondorioak gero latz samarrak izan ziren, zen da aurretik nolabait diru laguntzak eta jaso ziren, eta horren ondorioz gero berriro ere itzuli behar izan ziren zenbait laguntza, eta ez ziren urte honenak ere jaiotza tasa oso bajua zelako, eta horrek ere ziklo horrek desente urte iraun zituen. Eta orduan, zailtasun asko etorri ziren. Ikastolakoak izandako batzuek beren ezadostasuna, tristura, aukera galtzea, iruditu zitzaien ikastola sare publikoan ez sartzea. Herrian ere batzuek pentsatzen zuten lapurtu ingen duela herri erabaki bat. 1986 urtean, kilometroak 86 antolatu zuen Elgoibar ikastolak. Ikastolari kilometroetan Elgoibarko herritarrak babes aktiboa eman zioten. Eta hainbat gauzatan inplikatu ziren, eta Elgoibarko ikastolak. Haren ondoren, berriz ere hartu zuen, edo konfirmatu izan, berak zegoen sustrai soziala. Eguraldi oso txarra. Hala ere, arrakasta izan zuen, eta gero arrakasta sozial izugarria. Ikusi dugunez, 80ko hamarkada birkokapen garaia izan zen ikastolarentzat. 2000 urtetik aurrera eredu berria finkatzen hasi zen. Lehen aldiz batxilergoa ezarri zen, eta horrek espazioen berrantolaketa ekarri zuen. 2000tik aurrera nolabait batxilergoa jarri genuen ikastolan, baina batxilergoan iristen ari zirenak, hemengo ohikoa zen, 16 urtera arte eta hori ezarrita zegoen, baina azkeneko 2 urte horiek institutuak bere zeukan eta tradizioa zen genea, eta horri hemen talde bat gedatzen hasi ziren, baina talde horietan talde txikiak eta gero eta kopuru txikiagoa ziren, jaiotza tasa jaisten ari zen, da goraka zituazen taldeak ere, zetozen talde hori gero eta txikiagoa ziren, eta konzertatzeko eta zeak egiteko bi mailak konzertatzeko, 2 mailetan eduki bertzen duen taldea. Eta gu horri bil ginen, ontxe bai, ontxe urren urtean ez, beste batean bai taldea,
eta konzertazioa lortzea oso zaila egin zen. Eta horrek bitartean zulo estruktural bat ekonomikoki sortzen ari zen eta gaineak jarri zituen gastuekin, zeren da azken batetan bi maila gehiagitu genituenean ikastetxeak ere kabida eman behar ziren guztiei, eta orduan espazioa berrantolatu, espazio berriak eraiki, eta hortan ibili ginen. 2001ean, Elgoibar ikastola izena hartu zuen. Eta 2002an, gaur egun duen egoitzan, ziklo eta etapa guztiak biltzen hasi ziren. Hurrengo urteetan, ikasle kopuruetan desorekak zeudela ikusita, 2009an haurrezkuntzako gela berriak egin eta batxilergoko etapa itxi zen. Ordurako Javier Larrañaga zegoen zuzendari lanetan. Betik, jaiotza tasaren berrirore gorakada hasia zen, matrikula eskaera geneuzkan behian, eta goian baldintzatuta geneuzkan espazio asko, momentu batean erabaki bat hartu behar egon zen, behian gelak behar genituen, goraka gero pixkanak hasi ziren baita ere taldetxoak handitzen, eta goian ez genuen konsolidatzen, eta 2009an eztabaida handien urtean juntak erabakitzen du batxilergoa bertan bera lagatzea. Eta urte horretan baita ere, HH ordea, 0 bateko gelak ere irikitzen ditugu, eta 0-tik 16ko ikastetxe bat nolabait antolatzen da. Urte bete beranduago, matrikulen gorakada zela eta haurrezkuntzan 3. lerroa ezarri zen. 2 lerroko ikastetxea ginen, da 3. lerroa da, mailako 3 gela izatera pasatzen ari ginen 2 izatetik, erabaki zan azkenean bertan, hemen terraza bat zen, hemen goratzea zera, 2 solairu, eta bestaldea berriz, goian jolastokia ziren, eta alderdi honetakoak, fatxadaldea ematen dutenak, istea eta gela bihurtzea. Eta 2012 bitartekoa hortan jontzen. Arkitekttoekin bilera pila bat, kontratisteekin, gero lanen jarraipenak. 2012 urtean, Elgoibar ikastolak 50. urteurrena ospatu zuen. Edurne Bilbao zen lehendakari orduan, eta ekitaldien antolakuntzan ibili zen. Taldian hasi zen esaten, nola ingo da, eta segitxuan pentsau zen, herrixa. Herrira ireki behar da, Elgoibar ikastoliak Elgoibarko herrixari zor dio, eta gainera zor zentzu hon eskertza zentzu horretan, eta partaidetza zentzu horrekin. Eta orduan hartu zian urteko ze ekintza zeuden Elgoibarren, eta ekintza horietan nola ginen uztartu. Eta hasi urtarrilean filateliako erakusketarekin, eta segi baten bat iguala aiztuko zaiz, baina tanborradako egunakin, Elgoibarko bandiakin ere izan halako emanaldi oso politxa plazan, herriko jaixetan txupinazuan eman ziguten horia botatzeko, antolauzian hainbat momentu, hainbat pertsona gogoratzeko eta eskertzeko, eta kantua izan ere bai, ikastolako kantua Jon Gurrutxagakin, liburua itxeko zenba jendeekin, imaginau ez, hainbeste urtean, hainbeste pertsona, bai guraso, bai irakasle, bai ikasle, garai desberdinetakoak. Ondorengo urteetan ere zeregin handiak egon ziren, batez ere espazioak eraldaketa pedagogiko berriei egokitzeko. Kanpo espazio guztiek berritzen joan beharra izan zen, eraldaketa pedagogikoak eskatzen zituen momentuko beharrei egokitu beharra, eta lehen kanpo futbol zelai luze bazana, zea desberdinetan banatu, nolabaiteko jarduera desberdinek aldi berean egoteko eta talde gehiago parte hartzeko, eta baita ere zorua, frontoia, 18an uste hor zazpideun daipikoetik 18an 1050 ikasletara iritsiko zen, betetze maila oso altua zeukan. Hor, 19-an joko zuen nolabait tetxua uste dut, ze horretan. Eta oraindik ere espazioa berritzen, zeak egokitzen, jangela berria jartzen, eta hainbat, eta zea joan ginen urte horietan. Eta ikastola sekulako aldaketa ematen joan zen.
2008an mundu mailako osasun krisia etorri zen. COVID-19 birusa eta pandemia. Konfinamenduak, distantzia soziala eta maskaren erabilera bezalako neurriak hartu behar izan ziren. Une oso zailak izan ziren ikastetxeentzat. Inoiz ez genuna pentsatuko, egun batetik bestea, hau dana itxi, ikasleanak etxera, irakasleak ere bai, eta horra zigar izan zen, etxetik nolabait koordinatzen, antolatzen, geneuzkan baliabideak banatzen, eta ikasleak etxera eman zitzaten, eta egia da, azkeneko urteetan egin genuen lanagatik, nolabait digitalizazio mailan, eta geneuzkan material didaktikoen posibilitatzen zuten, baita ere ikasleek etxeetik aritzea, ohituta eta jardunean ere bazeuden, eta esango genuke inoiz ez ikastetxean bezala eta zera askokin, baina ia hurrengo egunetatik astea nolabaiteko hartu emanetan ikasleekin eta bideokonferentzia zirela, lan material didaktiko, digitalekin beti zaukate ikasleek ere interatuatzeko aukerak eta hola izan zen hori. Hogeikoa, hala maitu zen. 21 erresago ematen zuen eta beste soromen bat izan zen. Protokoloak, distantzia zaitzea, taldeak ugaltzea, zenbait kasutan, gelen antolaketa bera, jolastorduena, pasabidetan ibiltzekoa, sarrera irteerena, eta horrekin hainbeste ikasle eta guraso, familia eta irakasle ados jartzea etzan erresa. Bakoitza beren beharrak eta beren interesa zeuzkatelako. Baina horri ere behintzat aurre egin zitzaion eta benetan esperientzia izan zen. Inoiz ez genuen espero. Eta horrela, belaunaldi askoren ametsak ehunduz, Elgoibar ikastolak bidea egin du, herritik eta herriarentzat, euskara eta euskal kultura ardatz. Loturatxo hori badao, ezta? Herrixa eta euskal izaera, euskal zena, eta hori da politxa, ezta? Ikustia ikastolia jarraitzen da bala, jende desberdinak, belaunaldi desberdinak, egoera desberdinak, baina hildo bat jarraitzen. 2025ko urrian, Elgoibarrek berriro ere kilometroak jaia ospatuko du. Ikastolaren jai handi hau ez da ospakizun huts bat izango, baizik eta mende erdi baino gehiagoko ibilbide baten aitortza. Irakasle, guraso, ikasle eta langile guztien lan isil eta nekaezinaren fruitua.